botika batzuk badaude burnia jetxe egiten dutenak, orduan hori ere kontuan hartu behar da. Bueno, burniak dauzka animali jatorriko elikagaiekin, hau da, hemen dauzkagunak zartak honetan, adibidez, haragiarekin, edo arraiekin, edo arrautzekin, hor sartzen den burnia da emo burdina, eta burdin hori askoz ere hobeto xurgatzen da, askoz ere gehiago inkorporatzen da gure metabolismora, berdurekin edo barazkiekin datorren ez emo burdina baino. Proportzioan 3:1 hori da proportzioa. Baina zorionez, askoz ere kantidade gehiago hartzen dugu normalean berdura, fruta, zereal eta horietatik, eta orduan konpensatu egiten da, eta 3:1 proportzioa baldin bada ere, egunean hartzen dugun burniak, gero ikusiko dugu taula batean zenbat behar dugun egunean, baina egunean jaten dugun baldin eta danetik jaten hori da. Ni ez naiz normalean gauzak erresaten aldekoa, baina vegetarianoak adibidez. Kontu gehiago izan behar dute, ez? Claro. Badaude vegetal batzuk burnia baukatena, baina normalean gure jakietatik hartzen dugun burni gehiena jatorri animaleko produktuetatik xurgatzen baldin bada, bat ere jatorri animaleko produkturik hartzen ez baldin badezu, ez badezu haragirik hartzen, ez badezu arrairik hartzen, ez badezu gazti haragirik hartzen, eta normalean suplementatu egin behar dezu burniaren aportea, ze bestela normalean anemia bat eukitzeko arrazoi edo argumentu asko dauzkazu. Kontu euki behar da orduan, jatorrian jakiteko, eta gero, jatorri vegetaleko produktuak, esnekiak adibidez, oso onak dira, baina esnekiak kaltzioa daukate, eta kaltzioak pixka bat zaildu egiten du burniaren xurgapena. Orduan, anemiarik ez baldin badaukazu, denetik jan behar da eta dena nasian. Baina anemia baldin badaukazu, eta medikoak esaten baldin badizu, ze jan behar dezun, kontu euki beharko dezu, burnia daukaten produktua jaterakoan, aldi berean, eta otordu horietan, ez jateko esnekirik. Hala, bazkarian, otorduan, edo afarian, otordu nagusietan, jaki burnia ematen dizuten jakiak hartzen baldin badituzu, alba dezu, ez etzazu hartu, jogurrik hori da. Edo jaki integralik ere ez hartu, ze jaki integrala badauzkate beste fitato eta beste produktu batzuk, burniaren absortzioa xurgatzen dutelako. Horregatik, metabolismoa burniarena ez da hain lineala, ez da hainbat burni hartzen dut, hainbat burni gaitz da barruan. Batetik, jaki animali jatorrikoak, hobeto xurgatzen direlako vegetalak baino, eta bestetik, badirelako hainbat sustantzi, esnekiak esan dugu, kaltzio daukatelako, edo zereal edo jaki integralak dauzkaten beste fitatuen gatikan, eta ez da aipatu behar, ez edari alkoholikoak, ez zerbeza, ez tea, ez kafea, horiek txarrak, horiek zaildu egiten dute. Hori da bakarrik hori da, kasua burniakin baku bagaude, bestela, osasuntzua nizkera,